Bizkaiko maioz naiz, hori txako alkatea. Guardi hon guztioi, eta bueno, adierazpen batzuk ingo ditugu. Legintzaldi hasieratik, EH Bildutik, eudelen zuzendaritzari, udala elkartearen funtzionamenduaren inguruko hausnarketa bat helarazi genion. Udalen elkarte baten beharra konpartitzen dugu, baino funtzionamenduarekiko oso kritikoa gera hainbat arrazoiengatik. Eudelen erabakigunen gardentasun eta demokrazia falta. Behin gobernu organoak eratuta, hau da erabaki guztiak hartzen dituena, udala autonomiaren gainetik, eta azkenean alderdiak dira, erabaki horiek hartzen dituztenak udalekin zertarako kontatu gabe. Bestetik, udalen ordezkaritza eta batez ere udal txikiena ez dago behar bezala banatuta. Udala handiek sekulako pisua baitute herri txikien aldean. Hausnarketa hau helarazita, gure prestutasuna erakutsi genuen. Eudelen funtzionamendua aztertu eta gure ustetan dituen gabezi guzti horiek konpontzeko. Hiru urte luze pasa dira, baino ez Eudeletik, ez PNV-tik, ez PSetik eta ez PP-tik ez dugu inungo erantzunik jaso eta ez dugu inungo borondaterik ikusi honetarako. Horregatik, urrengo astean Basaurin ospatuko den Eudeleko batzarrerako bi gai proposatu nahi izan ditugu Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 80 alkaten izena. Bi puntuak hauexek dira, gardentasuna, parte hartzea eta barne demokrazia Eudel udalen elkartean erabaki guneetan, eta bigarrena, Eudel udal elkartearen organoetan bazkide osoaren ordezkaritza justu eta orekatua. Eztabaida zabal eta sakona hasi genuen legintzaldi hasieran, uste dugu ez dela inungo borondaterik egon, pendiente dagoen hausnarketa bat dela, eta hemendik gure prestutasun guztia, alderdi eta gainontzeko udal guztiei Eudel benetako udalen elkarte izan dedin eta denon hitza entzuna eta errespetatua izan daiteke.